Antxole kontatu dutara eta ondo. Azken batean gu hemen kejatzen ginen ez ezaguna zala. Hemen jendeak ez duela baliorik ematen parkeari. Orduan zer egin behar da, ahalik eta bide gehienetatik ondo erakutsi gizarteari hemen dagoena altzor bat dela. Eta zer, Wikipedia erabiltzea ona da. Izena da izana, edo gaur egunean igual da Wikipediako artikulua da izana, igual ez Wikipedian badin bazaude ematen du beste bazarela. Orduan, Uliako Lore Baratzak parkea Wikipedian egotea, hor dago, eta ikusten duzue edukia oso fuerte daukala, zenbat zugaitz, zenbat gero zugaitza bakarrik ez, SEO-Birds taldekoek egiten dute hegaztien zerrenda, hor 32 daude ere, eta horiek gehitu ditugu, esatea, parkean daude, duen guzti hauek, txori guzti hauek, eta ikusi nahi duzun hizkuntza, hori da bizio bat. Eta gainera karambola. Uliako parke baratzeetarako, parke baratzearentzat ona da, eta Wikipediarentzat ezin hobea ere. Wikipedia ere aberastu dugu, batez ere euskararen aldetik. Esango nuke 40 zugaitz horietatik hasieran erdia etzegoela. Erdia erdia. Txoriekin ez da horri gertatu. Txoriekin 32 txori mota guzti horiek bat zeuden. Hori da lehenengo abiapuntua, gaurko abiapuntu garrakastatua. Uliako Lore Baratzak parkea Wikipedian dago, eta saltzen da opar. Aberastasun guzti horrekin, eta hori guztiek ikusten dute, baita Donostiako udalean ere bai. Eta zer egin dezakegu hemendik aurrera? Bata oso orokorra eta jendeak ezagutzea Wikipedian sartzen, gero beste gauza batzuk ere sartu alizateko hori da, Wikipedia alfabetizazio pixka bat. Somatzea nola egin daitezken aldaketak, nola gehitu argazki bat, nola kakatu eta bat. Konkretuki gaur egiteko, noski, hauek jarri, baina egin dezakegu beste salto bat eta da saiatzea jartzen hizkuntza gehiagotan parkearen artikulu. Eta gero eta politiago dago, Wikipedian artikulu bat beste hizkuntza batean jarri dezateko itzulpen automatikoa erabiltzea. Noski, itzulpena ez da ona, ez da balekoa hasieran, baina esku zuzenduta, igual lortu dezakegu gaur, igual frantsesez edo ingelesez jartzea. Hori izan daiteke batentzako lana. Eta beste porte batez, artikula baino badago frantsesez eta ingelesez, beste dei bat da inguruko jendearentzat eta bisitariarentzat. Eta hori on egiten dio baita Donostiari ere bai, ez? Eta Donostiapediari. Bueno, eta hori bat, beste bat da, Uliako Lore Baratzak parkeko artikuluan jarri ditugu zugaitz espezie bakoitzaren argazkia. Baina zein Wikipediatik datorrena. Zugaitz bakoitzean jarri dugu esteka bat ikusteko zugaitz hori nola dagoen Euskal Wikipedian, edo erderazko Wikipedian, eta zer argazki dagoen orain arte Euskal Wikipedian zugaitz horrentzat, hori da Uliako Lore Baratzak parkeko horria ekarri duguna. Orain egin behar duguna da lokalizatu. Eta Wikipedia aberastu dugu, astean zehar Bea eta Itzol eta ibili dira parkeko benetako argazkiak, parkeko bertako argazkiak gehitzen, danak daude Wikipedian erabiltzeko moduan orain, Wikipedia Commons era igo behar dira, eta orain Wikipediatik erabil daitezke argazki horiek. Helburua, orain goizean, argazki orokorrak, Uliako Lore Baratzak artikulan dauden argazki orokor horiek ordestu eta jarri gure parkeko argazki politoiek. Eta gainera hori, Wikipedian beste edozein artikulotan erabilari izango dira geure argazkiak. Bingo. Eta, bueno,
azken helburu bat izan daiteke pixkaturi Wikipedia herritar maila jartzeko helburu horretan, iniziatiba honekin bultzatzea, trampolin bat izatea Donostiapedia-ara ailegatzeko. Orduan, hortan oso trebea da Xabier Cañas eta Itzol hori ari dira bultzatzen hori. Donostiapedia da helburu horrekin sartu da iniziatiba berri bat, Wikipedia aberastu, denontzako baliabide ondasun bada, eta, bueno, guk Donostiapediari zer eskatuko genioke. Ideiak atera, ze artikulu jarri nahi ditugu Wikipedia aberasteko gure auzoko gauzekin, inguruko auzoko gauzekin, edo Donostiarekin. Ni batean okurretzen zait beti biltzen gara hemen urbiltegiekin eta da Uliako iturriak adibidez, Uliako iturburua, Kultraia, Errotazar, Ingelesen iturria eta hori da osatxukuna. Zer gehiago, atera dezakegu. Personak, edifizioak, elkarteak, zer da interesante gehiago. Uliako parke honen artikulua bat dago, zer gehiago jar nahi dugu. Trampolina gauza nahi dugu egiten. Zan eso, eski Forum moduan ere, Wikipedia, bai, eta hori egin daiteke, gaur goizean hemen beste itzaldi batzuk egon dira, hemen parke inguruan beste hainbat ikastaro eta ematen dira, batutan egin daiteke hori horko kontzeptuak eta Wikipedia jarri ez daik, horretzen zain hemen bioeraikuntza egiten landu da, ez nola eraiki material naturalekin, eta ez? Bioeraikuntza dago Wikipedia, ez dago, hori da modu bat, ez badago eta jartzen bada, beste modu bat, ideia horri jartzeko publikoan, ez, ideia hori. Eta esaten duzu, eta nola llegatu umei modu honean, Wikipedian idatzi egiten da. Idatzi egin daiteke goxo, idatzi egin daiteke adreilu moduan, ez, gogor ulertzeko zaila. Idaz daiteke testu hutsa, edo idaz daiteke testua gehi argazki, gehi irudiak horietan egin daitezke. Hori ondo goxo idazten bada ulertzeko errez eta gaia argazkiekin edo irudiekin, eskemekin, eta hori egin daiteke, errezago jartzen duzu beste batzuei. Badago ere Wikipedia bat hori umeentzat begira, bereziki simpleago gauzak egiteko eta zaizan, ez da egin ikusten dut umeak ere Wikipediara jotzen dute zuzenean, eta hortik aztertzen zer dagoen moldatu egiten dira. Gauzak txukun idatzi behar dira, ulertzeko errez. Daiteke umeekin, Probatuko dugu eta probatuko dugu, ez? Wikipedia dauka beste ezaugarri bat, Wikipedia ez da internet. Internet asko sumago dago. Wikipedian ezin duzu jarri artikulu batean eduki bat zeharo espekulatiboa dena. Zeharo izan behar da gauza gorputza daukana eta eztabaida ezina dena gaur egonean, ez? Ezin duzu jarri itzaldi oso bat Wikipedian, ez? Jarri behar duzu zerbait ezarrita. Gero beste modu bat, interneten egin dezakezu beste mila gauza, beste mila tokitan, blogetan eta gauza peteiagoak eta eztabaidagarria direna. Wikipedia pixkat sendoa da.